Ongi etorri Arizmendi ikastolako webgune berrira. Diseinu eta ezaugarri eguneratuak ditu. Aurpegi berritua eta aldi berean ezaguna. Guraso langile zein ikasleok erraz navigatu ahal izango duzue. Navigatu ezazu gune ezberdinetatik eta irakurri gure eskaintza eta zerbitzuak. Gune bakoitzak bere proposamenak, albisteak eta informazio ezberdinak eskaintzen ditu. Langile eta gurasoek erabiltzaile eta pasahitz bidez sartu zaitezkete. Gehien bizitatzen dituzun eremuetara moldatzen da zure kontua. Arakatu atal guztiak eta bete dagokion gunean behar duzun galdetegia. Horrekin batera hezkuntza ez formaleko hainbat eskaintzatan izena eman dezakezu zure kontuarekin. Gehitu ezazu lasterbidea zure mugikorrean. Behar duzun informazio guztia arizmendi.eus webgunean.